Alamaiera hauen inorketzun espero. Oso koherenteak izan geha zentzu hortan. Nekatuta geunde, egia da aldapan goran zurrunbiloak eta untzan hasierak 20 urtekin harrapatu gintula eta 20 urtetatik oain arte, 7-8 ezagitzen bat urte. Urte hauetan ibiliga pixkat diskoa atera, gero gira, diskoa atera, gira. Eta gaunden pixkat nekatuta, eta egia da, bakoitzak ere bere bizitza pertsonalai pixkat eskaini nahi zion denbora, eta untzakin egia da, pixkat denbora kentzen zigula. Azken abalitzu ezela nidea eba izan igual pixka bat esatea ez, oza, utzi iten dugu, ez dakigu bueltatuko gehan. Benetan ez dakigula bueltatu. Benetan ez dakigu bueltatuko gehan. Ondorioz, egin dezagun festa hau azken abalitzu ezela, eta gero. Gero.